Hortatik nahi izan dugu liburua jutia, alde batetik, justua zergatik dan, ikuspuntu filosofiko politiko batetik abiatuz, oinarrizko errenta zergatik uste dugun justua dan gizarte guztiari bere oinarrizko eskubide batzuk bermatzeko, eta bere existentzia materiala bermatzeko, hori alde batetik, eta bestalde, askotan, oinarrizko errentarekin kritikoak direnak esaten dutenez, oinarrizko errenta ezin dela finantzatu, ez dagoela dirurik oinarrizko errenta bat finantzatzeko, nahi genion, bebai nolabait, kritika honi erantzun bat emon. Teorian, paperean, ondo begitatzen jata, baina uazen numeruak ipintzea. Egingarria da, edo ez, finantzatu alda, edo ez. Eta nik uste dut eskertzekoa da, kasu honetan Deusto bezalako editorial bat, hain liburu, tot esango mardula, zaila, baina, taulak eta zenbakiak bertan ere daude, horrelako zerbait publikatzea, argitaratzea, ez dut uste beti erresa denik, orduan, saiatu nahi gendun, liburua pedagogikoa izatea, baina baita ere, errealismo puntu bat, zientzean oinarritutako puntu bat izatea. Bi lerrotan esan da, finantzatzen da erreforma fiskal baten bidez, eta gainera erreforma fiskala itxen dugunean, edo aurrera eramaten dugunean, proposatzen dugunean liburuan, jartzen dugu konpentsazio klausula bat. Zer nahi dago esan honek? Nahi dago esan, erreforma fiskala eta gero aplikatuz, eta oinarrizko errentan transferentzia ematen danean, aberatxana ez den 20%an ez bazaude zu pertsona moduan, eta galtzen irtetzen basara, hori konpentsatu egiten da. Orduan, erreforma fiskal honen bidez eta klausula honekin lortzen duguna da oinarrizko errenta bat finantzatzea, nola? Aberastasunaren birbanatze bat izango balitz moduan. Azkenean hori da oinarrizko errenta bat, Orduan, ze gertatzen da? Aberatxana den 20% zerga gehiago ordaindu beharko dituzte, eta aberatxak ez diren estrikto ez diren 180, edo pobreak diren 180, bere egoera ekonomikoa hobetuta ikusiko dute oinarrizko errenta aplikatu eta gero, baldintza hobeagoak izango dituzte, behin oinarrizko errenta aplikatzen denean. Oinarrizko errenta batekin pertsonak konfiantza gehiago dakatela. Konfiantza gehiago dakate ez bakarrik eurengan, baizik eta besteengan, eta instituzioengan. Nolabait esateko, guztion arteko borroka bat izatetik, pasatzen da, guztioken artean kolaborazio eta komunitate bat izatera. Horregatik ikusi da, oinarrizko errenta batekin pertsonek euren artean gero eta gehiago kolaboratzen dutela eta laguntzen direla. Hau oso interesantia da. Ongizate ekonomikoa hobetzen dela, oinarrizko errenta bat, logikamente pertsona bat, kobratzen duen pertsona baten ongizate ekonomikoa hobetzen da. Pertsonek dakaten habilidade kognitiboak hobetzen direla, hau da, ikasketa prozesuak, memoria eta hobetzen dira, eta nola oinarrizko errentak osasun mentalarentzat ere oso interesantea izan daitekeela, gehien bat segurtasun ekonomiko horregaitik, suizidioei buruz hitz egiten dugunean, hainbeste hitz egiten dela, eta oso ondo atera dela gai hau, interesantea izango litzateke ikertzean nola oinarrizko errenta batek prebenitu ditzake hainbat eta hainbat suizidio, horietariko asko, inseguritate ekonomikoa direla eta gertatzen baitira. Eta azkenik, laugarren berezitasun bat, eta kritikoei erantzun bat emoteko balio duena da, oinarrizko errenta batekin ikusi da jendeak ez duela bere lana lagatzen, lan erremuneratua lagatzen. De hecho, ikusi dana da, oinarrizko errenta batekin jendeak gehiago aktibatzen dela enplegu munduan, gutxieneko errenta bat jasotzen baldin badago, adibidez diru-sarrerak bermatzeko errenta moduko. Eta lan bat eskaintzen baldin badizute, balantza baten jarri biozu, komeni jatzun lana hartzea, gauza positiboak ditu, ez bakarrik ordaintzaria, baizik eta autorrealizazio punto maila bebai, eta bar, baina egia da, lan hartzen baldin baduzu, agian diru-sarrera bermatzeko errenta kenduingo jatzula. Oinarrizko errentakin ez da gertatzen hori, oinarrizko errenta lurzoru bat da. Orduan, hau guztiok izango genuke, eta enplegu bat duen pertsona bat beti oinarrizko errenta duena baino diru kantitate handiago bat izango dau hilabete amaieran. Horregatik, oinarrizko errenta bat
pobreziaren trampa hau oso ondo gainditzen dau, gutxieneko errentekin alderatzen baldin badugu.